Grabatzen ari garen unean gaueko 12ak bost gutxi diren honetan, gaur, Ezkurdiak eta Tolosak Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka Iruñeko Labriten jokatu duten norgehiagokaren analisi egingo dugu, gogoratuko dugu, Binakako txapelketa nagusiko zazpigarren jardunaldiko lehen norgehiagoka zela gaurkoa, eta lehengo astean, Ezkurdiak eta Tolosak ez zuten irabazterik izan, batetik, eta Jakak eta Mari Ezkurrenak ere ezin izan zuten irabazi, beraz. Ez barkatu, Jakak eta Mari Ezkurrenak irabazi egin zieten kasu honetan Elordi eta Rezustari. Gaurkoa norgehiagokan ordea, Jaka eta Mari Ezkurrena favoritoak nagusitu dira 22 eta 14ko emaitzarekin, eta egia esan goitik beherako nagusitasuna erakutsi dute biek ala biek norgehiagoka hasi eta amaierara arte. Lehendabiziko etenaldira 12 eta 5eko emaitzarekin joan dira, Mari Ezkurrena oso oso nagusi, nagusitasun nabarmen, nabarmen, nabarmena erakusten, Tolosa asko sufritzen, ia pilotakada guztia zazpitik atzera ematen ari zen, eta gainera Joseba Ezkurdiak aurrean behar bada ez du besteetan bezain beste laguntzeko aukerarik izan. Gero egia da, partidaren pixka bat jada zazpigarren, zortzigarren tantoan edo jada pixka bat hasiera Joseba Ezkurdia ere jokoan sartzen lan zikin asko egiten, baina errealitatea izan da partida hasieran behintzat ez duela horretarako aukerarik ere izan Arbizuko aurrelariak. Esan dugun bezala, 12 eta 5 iritsi dira lehen etenaldira, eta gerora ez diete inongo kilimarik egin, gainera Jakak bigarren zatian askoz ere distira handiagoa erakutsi du, Mari Ezkurrenaren nagusitasuna ere ugaritzen joan da, Ezkurdia saiatzen bazen ere nahi eta ezin bat izan du, eta Tolosa ere atzean sufritzen pixka bat espero zen gidoia izan du norgehiagokak, favorito argi xamarrak ziren Jaka eta Mari Ezkurrena, eta horrelaxe joan da gaurko norgehiagoka. Eta azkenerako egia da Joseba Ezkurdiak pare bat hiru tanto eder egin dituela, baina horiek ez dira nahikoak izan, eta 22 eta 14ko emaitzarekin honenbestez Jakak eta Mari Ezkurrenak 6. puntua eskuratu dute eta behin-behinean lider izango dira. Eta aldiz Ezkurdiak eta Tolosak 2 punturekin jarraituko dute. Kasu honetan, Laso Aranguren Altuna Martija eta Artola eta Imazekin berdinduta, baina hauetako hirutik bik partida bat gutxiago dutela, eta gainera tantoa beraxagatik azken postuan dira Ezkurdia eta Tolosa. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur!